Kaixo, gaur Rinoero jolasa aurkeztuko dizuegu. Gure etxean jolasik maitatuenetako bat da. 5 urte bitartean jolasteko jartzen badu ere, gure etxean 4 urteko aurrek asko maite dute eta oso ondo jolasten dira. 15 minutuko partidatik izaten dira, edo 2 minutukoak, depende. Jolasak torre bat eraikitzen datza. Arreta lantzen dugu, behaketa, eskutrebetasuna eta beste hainbat gauza. Guazen ikustea zer daukagun hemen. Instrukzioak, sarrerako karta, teilatu pilo bat, eta paretak hemendik. Eta nola ez, gure rinozeronte txikia. Oreka ere landuko dugu eman. Jolasteko, zer egin behar dugu? Erengo erabaki behar dugu, jolas erresa edo zaila jarri. Zer jarriko dugu? Erresa, erakusteko? Bai. Bale, erresa hemen. Gu orain 3 jokalari gaude, beraz, 5 karta banatuko dizkiogu bakoitzari. Bi jokalari izango bagina, 7 karta edukiko genituzke bakoitzak. Gure etxea normalean txikien hasten da, beraz, guazen erakustea nola jolasten den. Hasi, guazen torre eraikitzen hastea. Kartak jarri behar ditugu hemen dagoen formakin, hor, paretak jarriko ditugu. Totaten dena. Hemen karta batzuek simbolo batzuk dituzte. Hemen adibidez, geziak direkzio aldaketa markatzen du. Hola jun beharrean, orain neri tokatuko litzaidake. Beraz, hemen teilatua jarriko dut. Teilatuena hori galduta egongo zen, baina bueno. Teilatuenetan rinozerontea jarri dugu. Orduan, urrengo partaideak pareta jarri eta rinozerontea orgoian jarri beharko du. Estrategia pixkat ere lantzen du jolas honek, dependetze teilatu jartzen dezun. Bale, zule dengo, bale, hola. Jolas hau gure etxean oso maitatua izaten da. Asko farra egiten dute jolas honekin. Eta rinozerontea. Teilatua. Vale. Hemen, gehi bat karta agertzen da, beraz, teilatuen soberan daude teilatuetatik, urrengo jokalariak karta bat estra hartu beharko du, eta bere txanda izango litzake. Hori, jarraitu jartzen. Venga, jarri paretak. Paretak jarri, paretak. Paretak jarri? Orain, berriro rinozerontea. Orduan, urrengo jokalariak hartu beharko luke lehen jarritako rinozerontea. Oi, oi, oi. Zeizate. Oi, oi, oi. Hemen behan dagoela. Eta hemen goian jarri. Kendu eskua. Eta urrengo teilatua. Guazen erakustea, nola ikusten den torrea hortik. Vale. Horrela jarraituko genuke. Norbaiti torrea erori arte jarraitu jartzen. Edo norbaiti teilatu guztia bukatu arte. Torrea erori dezgeno, jolasa bukatu eginda. Beste aukera izango litzake. Asko bukatu eta guztiak teilatu gabe gelitzea, bale. Ze aukera ditugu? Esan degunez, rinozerontea agertzen denean, rinozerontea gainean.
bider bi jartzen dunean, teilatua jarriko bagenu eta bider bi, beste teilatu bat jarriko beharko genuke gainean. Gehi bat, esan dugu. Eta harridura ikurra falta zaigu, harridura ikurra agertuz gero, deskansoa ematen dio hurrengo jokalariari. Hori esan egin dugu. Beraz, jolas hau guri asko gustatzen dugu, ezta? 6 urtekoak zer dio? Bai, oso polita dela. Eta 4 urtekoak? Gustatzen zaitela eta naizela superona. Oso ondo, beraz, gustoko badituzue jolasak, opari polita iruditzen zaigu, 4 urtetik aurrera. Jolastu, probatu eta gozatu.